Beste galderarik, badaukagu beste galdera bat. Ez da entzungo du? Bai. Erki, galdetu nahi dizut, Igor, aipatu duzu elebitasunaren dikotomia amaitzea dagoela. Nahi nuke aldo batetik idea hori gehiago elaboratzea, gehiago esatea zertan ikusten duzun dikoa da amaitzea dikotomia hori, eta batez ere nahi zuke galdetu nola ikusten duzun dikotomia horren amaierak ze eragin izan behar duten gure estrategian. Esker. Pakatu? Ez dut entzun. Galdetu nahi dizun, bukaera, ez dut entzun? Entzun diot galdera non enfokatu duen, baina ez duena galdeteien ulertu da bigarren partea, zertan zentratzea nahi zuen. Bagit elebitasunaren dikotomiaren inguruan nahi zinela, Nahi nuke... Baina zu oso ondo ikusten zaitu lehenengo lerroan zaude, oso ondo ikusten zaitu. Nahi nuke galdetu, ia zure ustez zertan gure estrategian ze eragin izango duen elebitasunaren dikotomiaren amaiera. Bueno, niretzako ekuazioa ez daukat oso garbi ere ez, baina niretzako azkenean, eta horregatik bukatu dut horretan, horregatik bukatu dut hiriaren kontzeptuan, dikotomia bat ez daukagu. Ja daukagu konplexitasun, gizarte konplexitasun handiago bat ari gara garatzen. Baina ez gara bakarrak munduan, normalean aniztasuna dagoen leku guztietan konplexitasun, gizarte konplexitasuna garatzen da, ez? Orduan, gurean ere gauza bera gertatuko da. Zertan afektatuko dio, nik planteatzen nahi naizena da, horregatik planteatu nahi nizuena gaur da, kanpotik hitz egin, nazioartetik hitz egin, bai, beti ere, zentzu common sense zaten duten hori ez, zentzu komuna edo, eta ez triunfalismoa, eta ez boizen gaude, eta euskalduna gaude, eta baina bai esatea maleta bat daukagula, euskara gure maleta da. Eta hori oso garrantzitsua da. Eta konektatu behar dela, gure maleta daukaten beste batzukin. Eta horretarako beste batzuk daukaten bezala guk erramintak aixa daukagula. Eta hori dela, hirugarren espazioi. Eta hori dela blogosfera guzti. Hori da esaten nahi izena. Ulertzen dizu galdera eta barkatuko diazu, baina ez daukat erantzunik ere ez. Ez daukat erantzunik. Baina oso gago importante dituz zait, eta guztatu betzak ez zuekin nahi zuei entzutea gehiago, zuek zeate praktikanteak, ni baino ezagutza gehiago daukazenak, seguramente gizarte hizkuntzaren egoera eta hizkuntzaren problematikarekin, ez? Baina niretzako ekuazioa ja handitzen ari zaigu pixka bat. Ez da bakarrik A, ken B, nik ja ken hori ez dute jarriko, eta gaina gehituko nizkiote gauza asko, ez da, nik uste hori oso garrantzitsua da. Baina horrementak baditugu, garratu inbar ditugu. Zagite, agian hasi dut erantzun, Nik, eta horregatik oso, hemen daukazu argazki bat, ez? Baina ni Rajoy, aztu zait, izena ze ondo, eskerrak. Bai, hor esan dudan bezala, hemen torren ezenan, Euskari hasta Kalkuta, ez? Esaten nion bati, ez? Lortu dugunean dena jartzea, ez? Oso jende jatorra aurkitu dut buruizun, besteak beste, Obama zaleak, espero dut irabazteak, guztion onerako, baina esaten nuena, ez? Euskararen euskaraz, con Rajoy es posible, ez? Bueno, ez batetik eta ez bestetik, ez niretzako abia euskara izan behar da bakarra, ez, nik uste bakarra ez dugu, ez, hortan nahian izan gara pixka bat, ez, miopeak, edo, ez, nik uste hori ez, plantatu behar dugu beste hizkuntzekin lotuta egon behar dugu. Ez gara gu bakarrik, gure superbientzia ez da gure superbientzia bakarrik. Bestekin gaude, munduan ez daude bakarrik. Honekin emaitzen dugu Igorren hitzaldia, oso interesgarri, baina segituko dugu aurrera jardunaldiarekin. Orduan hurrengo ja, Pilar Calzada izango dugu, torri mesedez, Filip.